Xabier Murelagarrekin gaude, bera da Euskal Herriko Unibertsitateko geologoa eta plaken tektonika azalduko digu. Kaixo, hemen dakagu plaka tektonika azaltzeko eskema simplez, oso simpleaz, eta plaka tektonikoa nik azalduko zu, baina asko ere konplexuagoa da. Baina, eman egin zuz ideia orokor bat izateko, nola funtzionatzen duen, nola plaka tektonikaen teoria hau nolakoa den. Orduan, printzipioz, plaka tektoniken teoria dakagu, planeta osoa dagoela banatuta plaka desberdinetan. Hemen ditugu adibidez, nola dakigu hori, plaka diferenteak esate baterako? Ze gaur egun ez da inor joan barrura hori ikusteko, ez? Normalean, ikusteko lurra barnean zer dagoen ikusteko, egin den begirada zuzena bakarra izan da sondeo petrolifero bat, eta horretan sartu dira, kilometro gehien jota. Baina, guk lurra daukala 6.000 eta 100 kilometroko erradioa, eta plaka litosferiko honek dituzte 100 kilometrotik 40 kilometro hortxe inguru. Azpitik datorren izango zen mantoa eta gero etorko zen nukleoa. Nola dakigu? Dakigula da, egun sismikoen bidez, ikusi dituguna da, dentsitateen aldaketak. Eta horren arabera, pentsatzen ditugula daudela material desberdinak eta horren daude kapa desberdinak. Gorengo dagoen kapa eta zurruna da plaka litosferikoa, edo korteza. Eta lurrazal honetan ditugu lurrazal kontinentala eta lurrazal ozeanikoa. Hau da itxasoa, orduan ozeano izango izateke. Kasu honetan, adibide honetan daukagu kontinente bi, edo izaneteke irla izanetezke baita ere, eta itxasoa. Eta itxaso horren erdialdean daukagu volkanen edo mendilerro bat. Eta kasu honetan izango zen dortsala. Honetan ditugu, hau izango zen plaka bakar bat, daukagula korteza kontinentala gehi ozeanikoa, beste plaka bat, soilik lurrazal ozeanikoarekin eta lurrazal kontinentalarekin beste plaka bat. Horren, muga hauetan, bi muga desberdin ditugu, muga divergente ditzen dena eta muga konvergenteena, eta hemen egiten dena da, divergente ditzen zaioz eta hemen daude plakak banatzen dira, eren artean banatzen dira. Konvergenteetan, bi plakak eren artean bata bestean azpian sartzen dira, sakatzen dira biak elkarri. Muga honetan... Nola separatzen dira bi hauek? Muga honetan egiten dena da, beroa igotzen da, eta mantotik igotzen da beroa, eta egiten dena da, sortzen du, hemen dagoen volkanismo guztia. Hau da, mantoa dago erdi likidoa, ez? Eta plaka daukago aldiz dago solidara, ez? Igotzen da, eta egiten duena hemen dago zelula konbektiboak, igotzen dira, beroa igotzen da, ona, ateratzen dira hemen otzitzen da, dago volkanismo hor, eta otzitzeko bero horiek egiten dena beruntz, berriro. Berriro berotzen dira, eta berriro goruntz. Orduan, egiten duen mugimendu honek egiten duena da albo hontan dagoen nari sakatu zentzu honetan. Eta beste aldean daukagun zelula konbektiboa egiten duen plaka honeri onuntz sakatu. Eta horrela poliki-poliki joaten dira plakak banatzen. Baina, heltzen da momentu bat, bi plaka hauek banatzen nahi dira, baina lurraren volumena finitua denez, helduko da momentu bat, gerta daitekeela bi plakak elkar talka egiten dutela. Hau, banatzen dator, nuntz dator, baina hau hemen dago geldirik, eta bien artean sortzen da hor tentsio bat. Eta hau, askoz ere, dentsoa eta lodira handiakoago denez, dentsitate honek egingo duena da benz. Barruan sartzen da. Eta sortzen da hemen subduzio gune bat. Subduzio gune hauetan, egin gertatzen dena da, plaka hau joango da, berriro joaten da gune oso berora, eta egiten da urtu. Urtze prozesu horretan, ze gertatzen da, egiten dena da, den plaka da zatiak, egiten dira urtu, sortzen da laba, eta honek azten da gorunzko bidean. Eta gorunzko bidean sortuko du volkanismoa. Ingune kontinental batean, adibidez, handetako volkan guztiak, edo daukagunean plaka ozeaniko bat, izango zen adibidez, Japoiko irlako volkanismoa. Eta lurrikarak eta olakoak non sortzen dira? Justo baita ere, lurrean daukagun volkanismo eta lurrikarrak gehienak azaltzeko erabiltzen den teoria da plaka tektonikaz, eta honek sortzen gune hauek izango dira oso tektonikoki, edo sismikoki oso aktiboak eta volkanikoki hori. Hartzen baditugu lur planetan dauden volkan eta sismoen mapa bat ikusiko dugu nolatan mapa horrek margosten ditu plaka desberdinen mugak.
Eta horre ematen dira mugimendu eta guztiak. Eta tentsio hori batez ere kostaldean orduan gertatzen da? Kasu honetan kostaldean daulako, baina gerta daiteke apurketak edo dortsal hauek egotea kontinenteen erdian. Adibidez, Afrikako rifta kontinentea banatzen ari da. Eta bero hau egon daiteke, plaka litosferiko ozeanikoak banatzen, edo plaka kontinental bat apurtu dezake eta banatu dezake. Eta gure kostaldean badaukagu olako... Gaur egun ez, izan genuen dortzaltxo txiki bat, izan genuen dela 120 milioi urte, hau da Pirineoak zabaltzen ari zirenean, hau da Iberiar penintzula jaisten egon zenean, izan genuen dortzal txiki bat Atlantikoa, justo Atlantiko dortzalaren adar bat sartzen zela Kantabrikoan. Eta horrek itezuena da, penintzula beruntzen egin zuen. Baina gero, hori inaktibatuta egin zen, eta berriro goruntz joan zen eta sortu ziren Pirineoak. Eskerrik asko, Xabier.